Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanale, ongi etorri City Tales medievalera bigarren demoaren zuzeneko honetara esan nahi duten gure herritarrek eta ea guztiak eskatzen diguten gauzatxoak egiteko gai garen. Hemen. Pentsatu nahiko nuke momentu batean langile gehiago izango ditugula eta gauzatxoak hobetzeko orain harria lortzen geunden eraikuntza berriak sortu ahal izateko eta egin dezakegu hemen hor falta da etxetxe bat konpontzeko. Hemen ere bai. Eliza bat hobetu ahal izateko. Merkadaritza zentro bat. Dena ese falta zaio. Vale, guazen. Eta hor, harria.
Vale, ordoa. Esan nahi dut. No, denetarik ere zendugu izan den. Ian. It will be done. Okay. It will be done. Okay. Vale, hemen ikusten dugu dagoen gauzatxo guztiak. Vale.
Ah, vale. It will be done. Eta hori non egiten da. Debe ser verdad. Vale.
It will be done. Porri ez dakiz zer dan. Gauza gehiago behar ditugu, baina pertsonal gehiago. Ere.
Zer da, Clay? Certainly. Ace ahí. Me valía.
Certainly. Oh, vale. Vale, beharrezkoa da. Naiz izango dugu hobekuntza.
pizza. Utziko dugu aldi batera. Okay. Kendu hau sortu. Ah, vale. Bueno, bagoaz bizkanaka iria hobetzen.
Bueno, lehenko ezin dugu.
Ah, vale. Tiles. Eta tiles hori non dago? A ver, no. Ba, beno lagunok, hau izan da dena, espero gustoko izan zaizuela, eta hurrengoan gehiago, agur.